Kaixo, Unai, Alberto, eta Asier gara. eta biodibertsitateari buruz hitz egingo dizuegu. Biodibertsitatea, lurrean bizi diren animaliak, landareak, onddoak eta bakteriak, baita birusak ere osatzen dute. Eta tamaina eta kolore ezberdinak erlazionatuta daude biodibertsitatearekin. Biodibertsitateari buruz hitz egiten dugunean ere, ekosistema ezberdinak ere kontuan hartu behar ditugu. Adibidez, ozeanoak, basoak eta koralak, eta bertan bizi diren animalien arteko erlazioa. Eta biodibertsitatea zer onurak izango ditu gizakiarengan. Argi dago, biodibertsitate ona duen leku batek elikagai eta ur garbi hobeagoak izango dituela. Beste arlo batean klimaren arloa dago. Klima askoz hobeagoa da guk asko ez kontsumitzen badugu eta gure biodibertsitatea zaintzen badugu. Eta horrek izango du ondorio bezala uholdeak murriztea eta horrelako gauzak. Beste arlo batean ere bai, lurzoruetan eta nutrientetan eragin handia izango du. Biodibertsitatean zenbait arazo sortu ditugu gizakien erroengatik. Adibidez, animali eta landare asko hiltzen ari dira eta horregatik espezie asko galtzen ari gara. Ere, kutsadura dela eta berotze globala eta klima aldaketak asko sortu dira. Eta horregatik gure ekosistema asko aldatzen ari da. Ahal dugun heinean, lurrean sakarra ikusten badugu, sakarrontzira bota. Apa, mutila, egin zaitezteko voluntarios. Venga. Vale. Rogelio. Bien, esker. Eta hor dago paperotxo bat. Ah, bale.